Arratsaldeon Lezamatik, gaurkoan Bilbao Atletiken eta Calahorraren arteko partida izango dugu ikusgai. Bigarren faseari hasiera ematen dion partida da honako hau, eta helburua argia da, kanporaketetarako pausoa ematea. Horretarako Joseba Etxeberriak honako 11 hau zelairatuko du. ATP-an Ander Hiru, lauko lerroan Imanol Jaso Paredes eta Álvaro Núñez, Euskarri lanetan Prados eta Diarra, aurretik Serrano Artola eta Nico Williams, eta aurrerari lanetan Andoni Taskon, aulkian Agirre Zabala, Kortazar, Luengo, Bernaola, Cabo, Victor, Juen Urain, Bake eta Guruzeta izango ditu Joseba Etxeberriak. Calahorrari dagokionez, Diego Martínezek honako 11 hau zelairatuko du. ATP-an Roberto, lauko lerroan Riego, Linde, Jesus eta Garrike, Euskarri lanetan Borja eta Victor, aurretik hiruko lerro bat, Eljadadik, Sotak eta Amorortuk osaturikoa, eta aurrerari lanetan Losa, aulkian Colet, Francisco José, Marcen, Santa Maria, Ortega, Cristian, Soto, Raiko eta Mark izango ditu Diego Martínezek. Hortxe dituzue dagoeneko jokalariak berdegunean eta iruditan Andoni Taskon, azken partidako protagonista izan zen Bilbotarra, gola egin zuen Real Unionen aurka eta bertan zehaztu zuen hurrengo faserako pausoa Bilbao Atletikek. Azken partida arte ez ziren sailkatuak Joseba Etxeberriaren mutilak sekulako denboraldia egina zuten zurigorriek, alare azken fasean, azken partean izandako akats txiki batzuek azken partidara sortatu zuten sailkapena. Azkenean ala ere bigarren fase honetan dira eta gaurkoan hasiera emango diote. Esan dugun bezalaxe, helburu argia da kanporaketetarako pausoa ematea. Eta irudietan ere epaile jauna daukagu. Gaurkoan Madrildik dator Muñoz Piedra jauna, zorterik onena berarentzat. Bi talde hauek dagoeneko jokatu dute elkarren aurka. Bi talde hauen arteko azken 10 partietan 5 irabazi ditu Bilbao Atletikek, 4 berdindu dituzte eta garaipen bat jaso zuen Calahorrak. Beraz, estadistikak dio Bilbao Atletik favorito dela, alare badakizue estadistikak apurtzeko daudela, eta gaur berdegunean demostratu beharko dute Joseba Etxeberriaren mutilek gehiago direla. Dagoeneko 22 protagonistak berdegunean kokaturik ditugu. Andoni Taskonek emango dio hasiera norgehiagokari, berdegunean irudietan Beñat Prados genukenean duda zen azken momentura arte txorkatian arazoak zeuzkan naparrak, alare gaur berdegunean jarri du Joseba Etxeberriak. Epailea marraztainak begiratzen, guztia prest dago Lezaman partidazteko. Ordua izateko zain epaile madrildarra, hortxe duzue erlojua begiratzen, esperoan bi taldetako jokalariak partida hasi berri denean. Beñat Pradosek idatuko du lehenengo erasoa, Diarrarekin jokatu du. Calahorra oso talde sendoa da, kalitate handiko jokalariak ditu, alare taldea da gaientzen dena. Oso gol gutxi jaso izan ditu, 6 baino ez ditu jaso denboraldi guztian zehar Ibizaren atzetik. Gol gutxien jaso duen taldea da bigarren B maila guztian. Alare arazoak dauzka golak egiterako orduan, golegile nagusia Gernikarra dugu, Iker Amorortu. Gaurkoan eskuinegaletik ikusiko dugu, 9 zenbakia bizkarrean daramala. 6 gol egin ditu esan bezala, gaurkoan motzean lotu beharko dute Joseba Etxeberriaren mutilek. Izan dugu ere arazoak dauzkada golarekin Calahorrak, aipatzekoa datu hau, Mark eta Losa aurrarien artean ez dute golik egitea lortu denboraldi guztian zehar. Hori behar bada zaila, horrek zaildu egingo die aurrera egitea, alare bigarren fase honetan guztia utzetik hasten da eta partea guztiak desberdinak dira. Erasoan Calahorra dugunean, Victorrek idatzen du erasoa eskerretik erdirak eta arriskua urrundu du Paredesek ongi. Buruzpan Artola ez du ondo nerutu eta atzera jokatu du Victorrek. Eskuinetik orain erasoan Karrike, alboan Amorortu dauka, berarekin jokatu du. Serrano defentsalanetan buruz alden duna izan du arriskua
Imanol García de Albenizek ez du ongi egin Gallartakoak erasoan jarraituko duenean Calahorrak, Iker Amorortu ari hartzean, atzera jokatu behar izan du, ongi orain kapitaina, urrutetik jaurtik eta kapitainak Lindek egin du bere saiakera, langa gainetik joan da, hala ere, lehen abisua eman du, bigarren minutuan Calahorrak. Taldekideak bildu ditu orain, Ander Iruk orain, aurretik Linderen aukera ikusi aldugunean, oso urrutitik saiatu ezkerrez, hortxe duzue, ere jaurtik eta langa gainetik galdu da zuzenean. Aurreratu egin du lerroa, Calahorrak presioa altu, jarri nahi du badakite, Bilbao Athletic gustatzen zaiola baloia izatea, eta presioa altu eramana izango dute, eskerretik ari denean erasoan etxeko taldea, Niko Serrano, ongi jokatu du García Albenizekin area barruan, García Albeniz erdirak eta burukada Álvaro Núñezek beste, atzelariak begira non zegoen, Sondi Kostarra buruz egin du errematea, hala ere, atetik kanpora galdu zaio gizon horri Álvaro Núñezi, ikusi zer nolako jokaldia, erdirak eta eskerregaleko atzelariak, errematea eskuinegalekoak, non zeuden biak alabiak, jakin badakigu oso erasokorra direla, Imanol eta Álvaro Núñez, hortxe adibide argia. Buruz jokatu den orain Losak, bere burukada zuzenean, Antxon Jasoren oinetara, atzetik landuko du beste bain ere, jokaldia, etxeko taldeak, arrisko hartu zerain Paredes, Losaren presioa gainazteukan, iskin egin dio aurrelariari, Núñezekin jokatu du, sako jokatu nahi zuen Núñezek, alare aldaratzea, Beñat Pradosi suertatu zaio, ongi naparra bere gorputza erabiltzen, eskerretik orain erasoan Bilbao Athletic, Beñat Prados, barrutik jokatu du Diarrarekin, ongi egin du Keinua, Diarrak, falta argia egin dio Victorrek, argi ikusi du epaile Madrildarrak. Hortxe duzue zer nolako Keinua egin duen Yusuf Diarrak, falta argia egin dio Victorrek zelaierdian, eskuinetik erasoan ari denean Bilbao Athletic, ongi Andoni Taskon, Diarrarekin jokatu du, honek atzera Antxon Jasorekin, ahoizkoaia dagoeneko defentsaren erdialdean kokaturik, badakizue lesio luzea izan zuela belaunean, titular izaten hasi zuen denboraldia, gerora lesioak oztopatu egin zuen progresio hori, orain berriz ere atzealdean jarrita dauka ahoizkoa Joseba Etxeberriak. Atzetik hasiko duenean jokaldi orain, Calahorrak, Roberto Gluse jokatzea erabaki duenean, Losak Bularrez ongi jokatu du, eskuinegalean Sotarekin, atzera Sota Karrikerekin, Solarekin jokatu nahi zuen, beste ere Karrikek ongi baliatu du bere gorputza, alboko sakea izango du alde Calahorrak, ongi defentsa lanetan Niko Serrano. Arrutik baloia Jesusentzat, atzera jokatu dute Linderekin, atzean sartun da Calahorra, ongi zelaierdian, buelta ardia eman orain Amorortuk eskuinan Karrik erasoan, kontuz arriskoa egon bai daiteke erdirak eta bere burua lurrera botata, kornerrera desbideratu du aukera hori Antxon Jasok, ongi orain jokaldian Calahorra, alare oso adi zegoen Antxon Jaso, kornerra izango du orain eskuinaldetik Diego Martinezen taldeak, jaurtitzaile lanetara Fran Sota, hortxe kalitate handiko jokalaria, beste jaurtitzailea Eskerra Riego, esker egaleko atzelaria, eskuin besoa gora Fran Sotak, estrategia jokaldia, baloia oso luze bigarren zutoinera, Andoni Taskorentzat abantaia guztia, buruz urrundu berrizkoa Andoni Taskonek, oso adizegoen hor Victor, baloia loratu egin du Bilbao Athleticen ari hartzerantz, kontuz orain kontrasoan etorri bai daiteke Bilbao Athletic, kontrola egin du Niko Serrano, jokaldia moteldu egin du jokalari gazteak, presioan orain Calahorra, atzera jokatu Beñat Pradosekin, zelaierdian Diarra, kontuz arriskutan sartu baita Diarra, ez dute orain elkarru lertu, Diarrak eta Beñat Pradosek erasoan ari da Calahorra, pasea atzera Amororturentzat, ongi bueltatu da defentsa lanetara Álvaro Núñez, atzetik falta argia egin diotenean Yusuf Diarrari, Jesusek egin dio falta bere
posiziora bueltatzen ari zela hortxe duzue, atzetik etorrita faltargia egin dio Jesusek Yusuf Diarrari. Imanol. Barrutik Pradosek nahi du baloia, alare Andoni Taskorekin jokatu du. Ongi Andoni Taskon gorputza baliatuz. Yusuf Diarra, atzera jokatu du honek, Aitor Paredesekin. Presioan orain ongi Kalahorra txispa zidoten da Diego Martínezen taldea. Beñat Prados, Álvaro Núñez. Eskerrean Imanol, barrutik jokatu du Artolarekin. Oso ongi aurreratu da Victor, Amorrortu. Ongi sartu da partidan Gernikarra. Honek badaki zer den. Lehestaman jokatzea. Amorebietan aritu izan baita. Azkenean etxeko berotasuna atzean utzi nahi izan du, eta Kalahorran abentura baten bila joan da. Momentu arte ongi joan zaio Amorrorturri abentura hori. García Dalbeniz, keinu egin du Imanolek, barrurantze egin du Gallartakoak. Eskerrera jokatu du Nico Williamsekin, eskerrera etorrita orain Williams anaietan gazteena. Eazter egiten duen Nikok, berriz ere Imanolekin jokatu du, eskua eskatzen zuen Gallartako atzelariak. Kornerra izango du alde orain Joseba Etxeberriaren taldeak. Baloi aukitu nahi zuen Nico Williamsek, eta horretarako eskuinegala atzean utzi eta eskerrera egin du azken jokaldian. Kornerra Joseba Etxeberriaren taldearen aldek motzean atera du Nico Williamsek. Era da bestein ere baloiarekin, ongi orain Kalahorrako jokalaria defentsa lanetan. Iker hortze guzue Amorrotu baloia babestu nahian. Bere taldearen aldeko alboko sakea behartu du Gernikarrak. Hogeita 14 puntu eskuratu zituen Kalahorrak bere azpitaldean. Horrela lortu du bigarren fasera aurrera egitea. Horatu dezagun Bilbao Athleticek 39 egin zituela lehen fase horretan. Alare, bigarren faserako pausua azken partidan zehaztu zuen Real Unionen aurkako parte horretan. Horretan golegile Andoni Taskon. Aitor Paresek zelai erdiko muga hori gainditu duenean, baloia ezker egalerantz, kontrolean ongi Niko Serrano barrutik jokatu du Artolarekin. Juan Artolak bestein ere Niko Serrano aurkitu du. Atzean honek Imanol ongi kokaturik berdegunean Diego Martínezen taldea. Antxon Jaso barrutik jokatu du Niko Williamsekin, kontuz orain akatzekin baitu pasean. Baloia berreskuratu nahian Fran Sota adi zegoen. Antxon Jaso luze jokatu du Ander Riruk, baloiaren bila orain Juan Artola, buruz gaien duan linde, bularri itxi du ongi baloi hori Andoni Taskonek gaurkoan kapitailanetan. Atzetik etorrita falta egin dio Victorrek, eskarria gogorrari da partida zieran. Hortxe duzue, bere gorputza baliatu nahi zuen Andoni Taskonek, falta egin dio Victorrek zelai erdi horretan. Baloia berreskuratu duenean Kalahorrak, alare gutxi iraun dio baloia betza horrek Diego Martínezen taldeari. Aitor Paredes, zera jokatu honek Antxon Jasorekin, lerroak apurtzen ahoizkoa. Baloia luzoren eskuia galerantz, bakarri dago bertan Álvaro Núñez, sondiko estarra bestein ere erasoan. Barruatz egin du Núñezek, eskerre serdirak eta errematea. Bigarren zutoinean Niko Serranok, erantzun bikaina eman dio jaurtik eta horri Robertok. Ongi landu dute orain Joseba Etxeberriaren mutilek. Erasoko jokaldia eskuinetik hasi, eskerretik bukatu, Niko Serranok izan du abagunea bere eskerroinean. Partidako bigarren kornerra alde izango duenean Joseba Etxeberriaren taldeak. Jaurtiketara Imanol García Dalbeniz. Errematera 6 jokalari zuri gorri. Are hartetik basada baloia kontuzaren kontrasoan irtengo baita Kalahorra. Ongi bueltatu dira zuri gorriak defentsa lanetara, oso ongi orain Aitor Paredes gurutzatzen. Momentu arte ongi partidan sartu da Elgoibarko entrenatzailearen taldea. Kontrasoa argia zen Kalahorraren aldetik. Are loak hartu du Kalahorrako jokalaria eta bikain bueltatu dira defentsa lanetara Bilbao Athletikekoak.
dagoeneko partidako lehen 10 minutuak bete ditugunean, momentura arte aldaketarik ez markagailuan. Utxean gara Bilbao Atletiken eta Calahorraren arteko partida honetan. Baloia berreskuratu duenean Calahorrak, barrutik jokatu dute orain Losarekin. Zer egiten duen aurrelari gazteak. Aurretik jokalari zuri-gorri ausko zezkan. Baloia berreskuratu du Juan Artolak, Losa bera defentsalanetara etorrita. Atzera jokatu behar izan du Juan Artolak. Álvaro Núñez arrisko hartu nahian, azkenean atzera jokatu du Aitor Paredesekin. Beñat Prados. Barrutik aurkitu honek Juan Artola, eskuinera pasea Andoni Taskorentzat. Arazoekin baina baloi hori biltzea lortu du Andoni Taskonek. Inolako presarik gabe orain. Bilbao Athletic ondo kokatua baitago berdegunean Calahorra. Esan dugu oso talde sendoa dela Diego Martínez hau. Bilbao Athleticek pazientzia izan beharko du gaurko arratsonetan. Kontuz orain arriskua eskerregaletik. Erdirak eta zaiakera. Imanol García de Albenizek falta erdia egin du orain kontrasoa mosteko asmoarekin Niko Serranok. Eta horren ondorio izan da epaile madrildarrak txartel horia erakustea. Muñoz Piedrak oso argi izan du, falta argia izan da. Eta partidako 13. minutuan partidako lehen txartel horia ikusi du Niko Serranok. Hortxe duzu errepikapena. Kontrasoa bideratu nahi zuen Amor Hortuk. Eta esti aurrera egiten utzi Niko Serranok. Luze jokatu du Robertok, baloiaren bila Losa eta Beñat Prados azkenean Jesus egukitu du buruz baloi horri. Baloia zuzenean oinetara heldu zaio Aitor Paredesi, Beñat Pradosek iratuko duenean erasoa. Eskerretik Imanol. Niko Serrano barruan egin du Nikok. Atzera jokatu du Imanolekin. Beste nire honek atzera eta ikus dezakegu nola atzera pausua eman duen. Calahorrak oso argi ikus daitezke lauko lerrobi aurrean Franso eta Losa dauzka Diego Martínezek. Eta argibidea oso argia da. Atxean esperoan egon, baloia berreskuratzen saiatu eta zuzenean kontrasoa bideratzea. Momentu arte izan dute abaguneren bat, hala ere ongi moldatzen ari da Joseba Etxeberriaren taldea, eraso jokaldi horrek mosterako orduan. Aitor Paredes dela erdia gurutzatzen ari denean, pase eskuinerantz Álvaro Núñezen bila, Sondiko Zarrak burua gora erdirak eta ez dira errematera heldu. Ez Nico Williamsen Andoni Taskon, Bularrez Jesusek jeitsi duenen baloi horri. Karrike, luze jokatu hornek zuzenean Losaren bila. Bularrez ongi kontrolean Losa. Atzera jokatu nahi zuen, zela erdian Jesusen bila, baloia berreskuratu dute Bilbao Athleticeko jokalariek. Eskerretik erasoan Beñat Prados. Baloia berreskuratu du Calahorrak, luze jokatu nahi izan du Lindek. Baloia zuzenean kanpora bidali du kapitainak. Ongi ari dira partidan talde biak alabiak, jokamolde oso desberdinak. Bilbao Athleticei gustatu egiten zaio jokoaren ekimena eramatea. Gustorago dago baloia oinetan dutela. Eta Calahorra aldiz defentsa lanetan oso ongi moldatzen den taldea da. Ez da inporta atzean, esperoan eta defentsa lanetan aritzea. Eta momentu arte partiako lehen 15 minutu hauetan bi jokamolde horiek oso argi ikusten ari gara. Biak gustora berdegune gainean bakoitza bere jokatzeko modua baliatuz. Are izan daiteke Bilbao Athletic ari dela pixkat gehiago bultzatzen. Aukeraren bat izan du Joseba Etxeberriaren taldeak, burukada bat esker zutoinetik kanpora joan zaiona Álvaro Núñezi, beste bat Niko Serranoren oinetan. Anderriruk Imanolekin jokatu denean orain lerroak aurrera bidalitu. Calahorrak kontusa erasoekin Beñat Prados, kontusa lekuztaia galdu baitu baloia. Bilbao Athleticek eta Jesusek Calahorrak izan duen lehen abagunean bere taldea aurretik jartzea lortu du. Oso urrutitik.
Jesusen saiakera hori eskuin zutoinetik gertu joan da erdilariaren jaurtiketa eta 16. minutuan partidan aurreratu egin zaigu Kalahorra golegilea irudietan duzuen gizon hori. Jesus Alvarez hortxe duzue errepikapena oso urrutitik egin du jaurtiketa 17 zenbakiak bere jaurtiketa zutoinetik oso gertu joan da Ander Riruk ezin izan du baloi hori geratu. Esan bezala 17. minutua Lezamatik Bilbao Athletic ekuts Kalahorrak bat. Kolaukera gutxi izan ditu Kalahorrak, nagusi izaten ari zen Bilbao Athletic, hala ere markagailuan atzetik hasiko du bigarren fase hau Joseba Etxeberriaren taldeak. Partia irauli egin beharko dute zuri-gorriek, ea gol honek minik ematen ote dien edo gora egiten duten zuri-gorriek. Ematen du jokoaren ekimena eramaten jarraitu nahi dutela etxeko jokalariak. Eskuinetik erazoan Álvaro Núñez, barrutik jokatu Nico Williamsekin, Diarra atzera Antxon Jasorentzat, sorpresa momentura arte Lezaman, alare oraindik ere denpora dago aurretik. Beñat Prados, Nico Serrano atzera begatu honek Antxon Jasorekin, gora ahoezkoak, baloia eskuina galerantz, buru zukitu du baloi hori Álvaro Núñezek, Nico Williams, barrutik jokatu du Yusuf Diarrarekin. Sinestaio kontrola Diarrari, alare ongi moldatu da Euskarria, laguntza ezke Yusuf Diarra, eskuinera jokatu du, beste bain ere Álvaro Núñezekin. Buelta ardia mandu oso ongi orain Sondikostarrak, barrutik jokatu du Juan Artolarekin. Presioan sendo orain Kalahorra, Jesusek baloia berreskatu duenean, beste kontraso bat bideratura zuen Losak, ez du bat ere argi ikusi Jesusek. Atzetik landuko du jokaldea Kalahorra, oso ongi presioan orain Yusuf Diarra. Bere jokalaria txalotzen Joseba Etxeberria, beste martxatxo bat sartu beharko dute zuri-gorriek. Antxon Jaso eskuinera jokatu du Paredesekin, Álvaro Núñez barrutik jokatu nahi zuen Nico Williamsekin, kale egin du Sondikostarrak pasean, baloia berreskuratu du Kalahorrak. Borja lerroak apurtu nahian, ongi irten da oso indartsu atzelaria, Losarekin jokatu beste ere Borja, oso behartua iritsi da, eskerreskal egin du, baloia berreskuratu du etxeko taldeak. Kontuz orain arrisko egon daiteke Pradosen pasea ona izan da, bizkarra hartua zion Riegori Nico Williamsek, alare adi zegoen Roberto. Hori izan daiteke gaurko gakoetako bat, Riegoren bizkarra bilatzea, bertan zitala baita Nico Williams. Beñat Prados arriskutan sartu da naparra, beste baloi arriskutsu bat, orain Kalahorraren aldeik, erramorrortu kontrasoak gidatu nahian, Fran Sota eskuinetik Karrike erasoan. Karri dago eskuina galeko jokalaria, burua gora etxadu, ari hartzean da Karrike, aria barroan sartu da. Aurrean doka Imanol García Dalbeniz, erdirak eta oso luze bigarreztu duenera, errematerako esperoan, amorrortu arriskua urrundu du Álvaro Núñezek. Aldaratze luzea, alare, amorrurterentzat, berarentzat, ez dago jokoskanpoko posiziorik. Erdirak eta zuzenean Imanolen oinetara. Partida puskatu egin dela ematen du Jaun Andreok, bueltardia eman hain zuen orain. Juan Artola ez dela erdian, argi ikusi du Jesusek jokaldi hori eten beharra zegoela. Euren tokiak hartu dituzte Kalahorrako jokalariek. Orain atzetik landu beharko dute beste erasoko jokaldi bat, Joseba Etxeberriaren mutilek. Aitor Paredes lerroak puskatu nahian. Pasean, kale orain Yusuf Diarrak, alare ongi baliatu du bere gorputza Andoni Taskonek, eskerretik Nico Serrano, erdirak eta Serranok burukadaren bila, Artola alare bigarren zutoinean, Nico Williams zegoen, abagune argia izan du Nico Williamsek, ezkerrez egin behar izan du jaurtik eta banakoa parkatu du
William sanaietan txikienak hortxe duzue errematearen bila zijoan. Juan Artola ala moduz egin du errematea eskerrez. Nico Williamsek egia da ez dela erremate erresa. Hala ere aukera izan du bere eskerroinean. Eskuin egaleko jokalariak berdinketa izan du oinetan. Kontuz orain partiak ezpaituetenik eskerretik. Erazoan orain Kalahorra Jaurtik eta zuzenean kanpora. Ander El Hadadiren Jaurtik eta Nico Williamsen aukerarekin bueltaka genbiltzala luze jokatu du Robertok eta ez du birritan pentsatu Ander El Hadadik. Ezan dugu partiak ez daukala etenik. Kalahorrak bere abaguneak baliatu nahi ditu. Atzera baloia Robertorentzat, Linde baloiarekin. Kapitainak burua gora, luze jokatzea erabaki du, losaren bila. Buruz urrundu nahi izan du arriskoa Imanolek, Karrikek bildu du baloiari, kontuz erazoan baita Kalahorra beste bain ere. Fran Sota ari hartzean, kontuz jokalari honekin. Ongi bueltatu da, Beñat Prados defentsalanetara, arriskoa urrundu nahian Zurigorriak, buruz ukitu du baloiari Andoni Taskonek, alare oso bakarrik zegoen. Aurrelari bizkaitarra, baloia beste bain ere Diego Martínez-en jokalarien oinetan da. Berantz egin du Joseba Etxeberriaren taldeak azken minutu hauetan gustorago ikusten ari gara. Kalahorra berdegunean partiaren kontrola dauka Diego Martínez-en taldeak. Eta ikusten ari gara nola gol horrekin gustorago ari diren presioa gainetik kendu dute. Eta orain gol beharra duena etxeko taldea da, eurek eman barko dute aurrera pausoa. Utxe eta batekoak balio baitie Diego Martínez-en mutilei. Baloiarekin burua altxadu, atzera jokatu du Roberto Atezainarekin. Barrutik bakarrik Euskarria Victor. Bueltardia eman du, Borjarekin jokatu du beste bain ere. Ikus dezakezuen bezala, eskerrez ez da ongi moldatzen. Atzelaria, eskerretik ari da, alare eskubia da, kontrol guztiak egiten ditu eskuinez, eta hori kontuan hartzeko datua da. Eskerrez Jaurtik eta egin duenean Nico Serranok arazoekin, baina bigarren aldian baloia geratzea lortu du Roberto Atezainak. Ez du birritan pentsatu Nico Serranok, are hartzean bakarrik zen hortxe duzue. Jaurtik eta nahiko erdira erten zaio Nico Serranori. Baloi hori arazoak izan ditu Roberto, kalare bigarren saiakera horretan ongi moldatu da Kalahorrako Atezaina. Karrikek erasoa gidatu nahi zuenean, bere taldearen aldeko alboko sakea behartu du. Oso ondo sartu da partidan. Tomas Karrike protagonista izaten ari da eskuin egal horretatik. Oso atzelari erasokorra, momentu arte erasoko jokaldi gehienak eskuinetik ari da bideratzen Diego Martínez-en taldea. Linde Victor, begiran ondagoen Euskarria atxelaien artean sartun da, lerroak apurtu nahian Euskarria, pasea ezkerrez, ongi orain adi Imanol, areatzetik etorrita Karrik eberreskoatu du baloi hori, falta adirazi diotenean eskuinegaleko jokalariari, eta horrez gain txartel horia ikusi du Tomas Karrikek partidako bigarrena. Lehena Nico Serranok ikusi du, bigarrena Tomas Karrikek hortxe duzuen sarrera horrengatik, atzetik bota du bere burua lurrera, baloia berreskuratzeko nahi horretan, falta egin dio Imanol García Dalbenizi, eta txartela ikusi du, iruditan geneukan gizonak Tomas Karrikek. Kontu zilbiarko da orain, defentsa lanetan, aurrean aurkari zaila baitu Nico Serrano. Zelai erdian, Beñat Pradosek gidatuko duenean, erasoa, ongi orain keinu eginez, Beñat Prados eskerretik erasoan Imanol, keinu egin du Gallartakoak, area barruan sartu nahi du, tikitakan ongi Artolarekin, ongi orain Tomas Karrike defentsa lanetan, alare jokos kanpoko posizioan zegoen Imanol García Dalbeniz. Jokaldia balio gabestatua zegoen.
Presarik gabe orain. Kalahorrako jokalariak luze jokatuko dut Robertok. Baloia Leztamako zerura, bularrez ongi Aitor Paredes, baloia jaitsi duzela erdian, Beñat Pradosek. Sakonean pasea Niko Serrano. Beste Nikoren bila, Williamsen bila, oso adiz zegoen orain honetan. Atestaina Roberto. Eskuinera egala erabat baztertua dagoeneko Niko Williamsen partetik, bertatik hasten ditu jokaldiak, alare askatasun osoa dauka Niko Williamsek erdirantz eginteko. Indarrez orain, Diarra kontuz orain, kontrasoan irteteko aukera baitu Kalahorrak. Losak jokaren ekimena eskuinalderantz aldatu nahi zuenean, adiz zegoen Imanol García Albeniz, baloia jaitsi egin du Niko Serranok, barrutik pasea Beñat Pradosentzat, keinu egin du Beñat Pradosek, zelai erdian, pasea sakonean Niko Serranorentzat, abantaila guztia Tomas Karrik ez dukan atzera elgatu du atesainarekin. Luzei Robertok, baloiaren bila Losa tantzon jaso. Egia da Losa indartxoari dela mota horretako jokaldietan guztiak ukitzen ditu Sanseko arrobian hazitako aurrelari gazteak. Gizon puska da Jorge Martínez Losa, oso altua eta bere abantai hori oso ongi baliatzen du. Bilbo Athletic eskuinetik erasoan ariztenean, ongi orain Kalahorrako jokalariak defentsa lanetan. Atzera baloia Victorrentzat, honek linde aurkitu du presioa Niko Serrano, oso errez irten dira presio horretatik. Diego Martínezen mutilak, metro asko aurretik Tomas Karrikerentzat, hala ere atzera jokatu du Victorrekin. Inolako presarik gabe Kalahorrako mutilak, intentsitateak bera egin du minutu hauetan. Eta hori Kalahorrari komeni zaio. Luze jokatu du Roberto Westein ere, Losaren bila, oraingoan bai, falta adierazi diote Aitor Paredesi, beste bain ere gain hartu baitio Losak. Kexu da Aitor Paredes, hala ere epaile Madrildarra Muñoz Piedra jokaldi horretatik oso gertu zegoen, hortze duzue errepikapena. Baloia ongi babestua zeukan aurrelariak, falta egin dio Aitor Paredesek eta kontuz falta honekin estrategia jokaldietan ongi moldatzen den taldea baita Kalahorra. Fransota jaurtitzaile lanetan, eskuin besoa gora, baloia bigarren zutoinan Linderen bila, eskuinez errematea, hala ere jokaldia balio gabeztatua zegoen, Marrasainak banderatxoa altxata zeukan, hala ere esan dugu oso talde arriskutsua dela estrategia jokaldietan Diego Martínezen hau, eta jokaldi horretan loak hartu du Joseba Etxeberriaren defentsak. Orain Pradosek akatsa egin duenean pasean, kontuz Bilbao Athletic parteatik irteten ari baita. Fransota ari hartzean, keinu egin du bikain mantendu du baloi hori, atzera elgatu Ikerra Morrorturekin, Victor, eskuinean Karrike, sakonean pasea Morrorturentzat, aurrean dauka Imanol, sakonean pasea Karrikerentzat, atzera pasea honek, ongi gurutzatu da, Antxon jaso Artola, bikain baliatu du oinaren kanpoko aldea, Imanolekin jokatzeko, barrutik Artola beste bain ere, bueltardea ongi eman du Juan Artolak, kontrasoa bideratuko du, hogeita zenbakiak, eskerretik Andonitazko dauka, beraintzatik joa pasea, baloiari pasatzen utzi dio, eskerrez jaurtik eta langara eta burukadaz, berdin du egin du partida Juan Artolak, aselako jokaldi polita landu duten Joseba Etxeberriaren mutilek, eta 30. minutuan berdinketa egitea lortu du gizon horrek, iruietan duzuenak. Juan Artolak berak gidatu du kontrasoa, eta begira hor errepikapena. Langara bidali du baloia Imanol García da Albenizek, eta aldaratzean abilena betikoa izan da Juan Artola, 31. minutua Lezamatik, Bilbao Athleticek bat, Kalahorrak bat. Oso gol garrantzitsua egin du oraingo honetan Juan Artolak, bere taldea burumakur zegoen azken minutuetan, eta behar bada Bilbao Athletic
gaizkien ari zenean partida berdintzea lortu du. Oso ongi sartu dira partidan Joseba Etxeberriaren mutilak, jokoaren ikimena erabatekoa izaten ari zen zurigorrien aldekoa. Alare Kalahorra aurreratu eginda markagailuan, gerora behar bada Kalahorra gustorago ari zenean partida berdintzea lortu du Joseba Etxeberriaren taldeak. Eta kontuz erasoan jarraitzen baditu ezkerretik Jaurtik eta Imanolek, Gallartakoari ezkerkada zuzenean kanpora joan zaio. Animoek gora egin dute jokalari zurigorrien aldetik. Orain Kalahorrako jokalari bat lurrean minartua daukagunean, hortxe duzue Jesus Alvarez golegilea lurrean minkeinu nabariekin, medikoa berdegunean euskarria hartatzera. Interesa erakusten orain Andoni Tazkone epaile jauna ere bertatik oso gertu, ematen du eskuin belaunan hartu duela min Jesusek. Minkeinu nabaria erdilariak, ea zutik jartzerik daukan Jesus Alvarezek, medikoaren laguntza izango du berdegunetik irteteko. Hortxe duzue Burumakur, nabarmen egiten du errenka erdilariak, errepikapena ikusten ari garenean, kolpe gogorra hartu du belaunean Andoni Taskonekin, guztiz nahi gabaikoa izan da ekintza hori. Alare, momentu zamar jokalarirekin aritu beharko da Diego Martinezen taldea. Gogoratu duela minutu eskaz, berdinketa ezarri duela markagailuan Juan Artolak, bana ari gara Lezamatik. Eskuinetik erasoan ari denean Bilbao Athletic, ongi keinuan Nico Williams, atzera jokatu behar izan duela ere Álvaro Núñezekin. Antxon jaso, burua gora altza du Gabizkoak, pasea barrutik Beñat Pradosentzat. Begira non jarri duen orain lerroa Kalahorrak, beste ere pasean kale egin duenean Beñat Pradosek ematen du euskarria parteatik pixkat kanpora dagoela. Oso jokalari garrantzitsua da Bilbao Athleticen interesetarako. Ia berriz ere zehaztasuna berreskuratzen duen Beñat Pradosek. Zurigorrien aldeko albokosak askatzen zuen Juan Artolak, alare marrasainak argi ikusi du. Kalahorrak jarriko du baloia jokoan, luze joka dute, buruz urrundu du arriskua Antxon jasok, baloiak ez dauka jaberik orain, zelai erdian tikitakan buruz talde bietako jokalariak, sentzua jarri nahi izan dionean Nico Williamsek baloia berreskatu du Kalahorrak, kontuz orain losak alare sorte pizkatekin eraman du baloia, atzera jokatu du Jesusekin. Hortxe duzue dagoeneko 11 jokalarirekin Kalahorra. Riegok barruan egin du Nico Williamsen aurrean, ala moduz eraman zuen baloi herria, arriskua urrundu duena Aitor Paresek, baloi herren bila Niko Serrano, abantai guztia Tomas Karrikerentzat, atzera jokatu du eskuinagaleko jokalariak Roberto Atezainarekin. Eskerrean Jesus atzera jokatu du Borjarekin berriro, atzelariak Atezainarekin jokatu du presioan Andoni Taskon ari denean, luze jokatu du eskuinala galerantz orain Robertok. Buruz indartsu orain Imanol García de Albeniz. Partida ona jokatzen ari da Gallartakoa. Gogoratu ezagun Irungo partidan galen ez dela partian izan Imanol García de Albeniz kaleratu izan zen Sanseren aurkako partida horretan. Gerora sanzioa behin beteta, gaurkoan beste ere 11-akora itzuli da Imanol García de Albeniz, oso jokalari garrantzitsua Joseba Etxeberriarentzat. Atzetik gidatuko du orain jokaldia Aitor Paredesek, indartsu interna atzelaria, eskuinan aurkitu du Álvaro Núñez. Partiako lehen jokaldian ikusi dugu errematea egiten, gerora
Piskat bera egin du Álvaro Núñezek. Ongi orain erasoan Andoaintazkon, aria barruan Nico Williams eskuinez jaurtik eta zuzenean Langatik gainera galdu zaio erremate ahalegin horri Nico Williamsi. Ez du partidan bere tokia aurkitu momentura arte Williams anaietan txikienak, hortxe izan du abagune txiki bat, ez du birritan pentsatu eta zuzenean atera jaurtitzea erabaki du. Lehen azken 10 minutuetan sartuak garenean, gogoratu dezagun, bana ari direla Bilbao Athletic eta Calahorra Lezaman. Anderriruk luze jokatu duenean, baloiaren bila Juan Artola ez du ongi neurtu erdilariak, baloia berreskuratu du zelai erdian, Diego Martínez taldeak atzetik oso indartsu etorrita, falta argia egin du Beñat Pradosek. Indartsu orain, Euskorri Naparra. Ongi baliatu du Victorrek bere gorputza, eta falta argia egin dio Bilbao Athleticeko Euskarriak. Prados, epaiarekin izketan ari garenean, hortxe duzue beste ere, berdinketaren gola eskerrez egin du errematea Imanol García Dalbenizek, errematea hori langara joan da, eta aldaratzean abiena Juan Artola izan da. Partida moteldu egin denean lehen zatiko azken minutu hauetan, falta izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak. Anderriruk jarriko du baloia jokoan, Joseba Etxeberria iruditan dugunean. Tentsioa Elgoibarko entrenatzailearen aurpegian, gauzak zail jarri zaizkio bere taldeari partida hasieran. Alare partida berdintzea lortu dute Leoikumeek. Gerain Beñat Prados jokalderi zentzua jarri nahian, eskerrean Nico Serrano, barrurantz egin du Nikok. Baloia Diarrarentzat zelai erdian, barrutik jokatu nahi zuen Williamsekin, kale egin du pasean Diarrak, baloia berreskuratu du Calahorrak, buru altxadu Victorrek, sakonean pasea Losarentzat, aurre hartu di orain. Antxon jasok kontrola luzte egan zaio Ahoizkoari. Alboko sakia izango du alde orain Calahorrak. Eta ez daukate orain inolako presarik. Markagailu hau ontzat ematen dute. Atxeden aldira heltzeko 5 minutu geratzen zaizkigunean. Tomas Karrikekeinoan azkenean Losarekin jokatzea erabaki du. Aurre hartu dio Imanolek, aldaratzen luzeak Calahorraren aldeko izango da. Karrike beste egin erasoa, Losa sakonean pasea Karrikerentzat, lurrera jeusi da eskuinegaleko jokalaria. Jokaldi horretatik oso ertu zegoen Muñoz Piedra epaile Madrildarra ez du faltarik adirazi, eta ondorioz zurigorrien aldeko ateko sakia izango da. Anderriruk ez duenean arriskurik hartu nahi, taldekide guztiak bildu ditu. Uste jokatuko du Igorrekoak. Beñat Prados eta Victor nor baino nor, gain hartu di orain Calahorrako 8 zenbakiak. Bilbao Athleticeko Euskarriari alare aldaratzea zurigorria izango da. Nico Williams eskuinegalean, iskin egina izan dio Riegori, alboko sake izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak. Juan Artola baloia babestu nahian, ongi irten dira ataka horretatik Bilbao Athleticeko jokalariak, eskerretik erazoan orain Bilbao Athletic, Imanol Nico Serranoekin jokatu du, barrutik pasea Diarrarentzat, ez da heldu Euskarria, baloia berreskuratu nahian Calahorra, ongi baliatu du gorputza bestein ere Losak, Riego keinu egin nahian, ababilena hor baloia berreskuratzeko orduan Beñat Prados izan da, alare gutxi iraundio baloia betzak Bilbao Athletic. Fran Sota kontrasoak itatzen, eskerretik Ander Eljada diren erdiraketa, arriskua urrundu du
Bilbao Atletikeko defentsak, Ander Eljadari barruantz egin du, Viktorrekin jokatu du, eskerretik jarraituko dute orain, erasoan Calahorrakoek, eskuinez, erdirak eta Ander Iruk eskatu du baloi hori, oso seguru orain Igorreko atezaina. Eta ematen du Bilbao Atletikek ez daukala denporari galtzeke, Imanolekin jokatu baitu oso askar Ander Iruk. Bikain orain, atak horretatik irteteko Juan Artola. Baloia sakonean Niko Serranorentzat, Riego baino bizkorra bada, alare ongi bueltatu da defentsalanetara, eskerregaleko atzelaria, sakonean jokatu du honek Nuñezekin, kornerra izango durain eskuinaldetik Joseba Etxeberriaren taldeak. Eta kontuz orain, atxeden aldira Eltzeko minutu eskaz geratzen direnean, estrategia jokaldiak oso arriskutsuak baitira. Ea, ongi moldatzen diren Joseba Etxeberriaren mutilak estrategia jokaldi honetan. Williams jartitzaile lanetan, baloia lehen zutoinera, ala modu zurrundu du arriskua Losak, bigarren saiakeran Fransotak urrundu nahi izan du arriskua, Paredes gurutzatu zaio eta falta adirazi diote atzelari bizkaitarrari. Ongi moldatu dira orain Calahorrakoak estrategia jokaldi hori defendatzerako orduan, ez dute euren aukera ongi baliatu Joseba Etxeberriaren mutilek. Taldekideak bildu nahian orain, Roberto atezaina luste jokatuko du baloia Lezamako zerura. Beste bain ere, jaso eta Losa nor baino nor, oraingoan ez dute ongi neurtu, Orposik erramortu eraman entzuenean baloi hori. Arriskua urrundu dute zuri-gorriek, zelai erdian baloia berreskuratu durean Diarra, kontu zain pasea sakonean, Williamsen bila, areatik irten da Roberto, oso adi orain. Atezaina Riegorekin jokatu du kontuz honek, arrisko hartu baitu pase horretan, presioan ari baizten Juan Artola. Baina hartu di orain Ander Eljadari, Imanol García Dalbeniz, Beñat Pradosek bere buruaren gainean bueltardia eman berri duenean ongi babestu du baloian aparrak. Burua gora Aitor Paredesek jokaren ekimena aldatu nahi zuen atzelariak, ongi zegoen kokatua Tomas Karrike, alboko sakea izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak. Kale egin durain, Jusuf Diarrak pasean, alare ongi moldatu da Euskarria baloia berreskuratzeko orduan. Metroak aurrera egiten orain Calahorra, Fransota zegoen presioa, luste jokatu du Antxon Jasok baloiaren bila, Niko Serrano eta Borja gaina hartu dio atzelariak. Ongi orain indartxo Antxon Jaso, zelai erdian baloia jeitsi duenean Juan Artolak, Diarra, sakonean pasea, Niko Guliazentzat, indartxu orain, Aitor Paredes, falta eskatzen zuen atzelariak, alare epaileak, Calahorraren aldeko alboko sakea adierazi du, epaileak jokoa eten duenean, Joseba Etxeberriarekin hizketan epaile Madrildarra lasaitasuna eskatu dio Elgoibarko Oiarrari. Minutu bateko luzapera izango dugunean Lezaman, 46. minutura arte joango gara partida honetako lehen zatian. Presioan Andoni Taskon, arrisko hartu zaren Roberto, baloia luze Lezamako zerura. Arrisko aurrundu du buruz, Antxon Jasok, ez du ongi neurtu orain Karrike, kalare aldaratzean, ongi moldatu da Viktor. Fransota, baloia loratu egin du Ander Eljadariren bila, buruz ongi gurutatu da Aitor Paredes, arriskoa eskerrez urrundu nahian. Niko Serrano, baloia zelaitik kanpora bidali du Linde kapitainak. Adi zegoen Calahorrako kapitaina, eta ongi eten du jokaldi horri, epailea ordularia begiratzen ari denean txistua jo berri du Muñoz Piedra jaunak. Jokalariak aldageletarako bidean, eta hortxe duzue markagailua lehen zati honetan. Bilbao Atletikek bat, Calahorrak bat. Calahorra aurreratu egin da markagailuan, gerora Bilbao Atletikek lortu du berdinketa. Jokalariak atxeden aldira doaz, guk ere atxeden hartuko dugu, minutu gutxi barru, bueltan gara jaun Andreok.
Bai. Bueltan gara dagoeneko bigarren satia ikusteko. Jaun Andreok gogoratu dezagun nola joan zaigun lehen sati hau. Kalahorrak aurrea hartu du markagailuan 16. minutuan Jesusen gola tarteko. Gerora irudietan duzuen gizon horrek Juan Artolak berdindu du norgehiagoka 31. minutuan. Ongi sartu da Bilbao Athletic partidara. Alare markagailuan atzetik hasi da Joseba Etxeberriaren taldeak, gerora Kalahorrak egin du gora eta behar bada Diego Martinezen taldea hobekien ari zenen momentuan heldu da Bilbao Athleticen gola. Guztio dakigun zer nolako errestasuna daukaten zurigorriek gola egiterako orduan. Orain bigarren 55 minutu hauetan nola moldatzen diren. Erdulariari begiratzen Muñoz Piedraiona txistua jo du epaile Madrildarrak, bigarren zatia dagoeneko abian da. Kalahorrak bideratuko du bigarren zati honetako lehen erasoa. Arriskua hartu orain Borja, eskuinera jokatu du Linderekin presioan Juan Artola, aurre hartu dio orain Iker Amororturi Imanolek. Ongi presioan orain jokalari zurigorriak, alboko sakea izango du alde. Joseba Etxeberriaren taldeak, baloia babestu nahian Juan Artola. Alare, jokoaren ekimena berreskuratu du. Kalahorrak falta adirazi dutenean, ez falta ez den azkenean parkatu, alboko sakea izango da beste ere, zurigorrien alde, Beñat Prado zelai erdian. Atzera jokatu du Aitor Paredesekin. Presioan Fran Sota. Atzera jokatu du honek Antxon Jasorekin. Pasea Niko Serranoentzat, barruan egin du Niko Serrano, baloia berreskuratu duenean Kalahorrak, kontrasoan irten dute Diego Martinezenek, begira non dagoen eskuina galdeko atzelaria Tomas Karrike, Ander Eljadadirekin jokatu du, barruan egin nahi zuen Realeko Arrobian hasitako jokalariak, pasean kale egin duetenean Kalahorrako jokalariek, beste alboko sake bat izango du alde etxeko taldeak. Eskuinetik jarri dute baloia jokoan. Ala moduz baloia ateratzeko nahian Bilbao Athleticeko jokalariak. Andoni Taskon baloiarekin beste alboko sake bat izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak. Luze jokatu duenean Aitor Paredesek baloiaren bila Borja eta Andoni Taskon. Bere gorputza baliatu du Borjak. Indartsu joan da atzelaria lurrean minkeinu nabariekin Andoni Taskon, epaile jauna lasaitasunezke ari zaionean Borjari. Hortxe duzue sorbaldaz jo du Andoni Taskon, falta argia egin du atzelariak, zelai erdian baloia jokoan jarri du dagoeneko Álvaro Núñezek, arriskoa hartuz atzelari sondikostarra. Barruantz egin du Núñezek, Beñat Pradosekin jokatu du. Burua gora Beñat Pradosek bigarrarekin jokatu du honek atzera Aitor Paredesentzat. Zelai erdiko lerroa pasa da Aitor Paredesek barrutik jokatu ez duen Núñezekin, baloia berreskuratu du Kalahorrako atzeko lerroak. Ander Eljadadi ongi gurutzatu zaio Yusuf Diarra, baloia berreskuratu du Bilbao Athleticeko euskarriak. Antxon Jaso, presioan Fran Sota, luze jokatu du Ahoizkoak, baloiaren bila Taskon eta Borja beste ere. Taskonek ukitu du buruz baloi hori. Hala ere, aldaratze luzea, Kalahorrari suertatu zaio, luze jokatu duenean Robertok, baloia zelai erdira. Losa eta Imanol nor baino nor aurreratu eginda Gaiartako atzelaria. Hala ere, baloia berreskuratu dute Kalahorrakoek. Linde zentzua jarri nahian, Jesus atzera jokatu du honek. Eskerregaleko atzelariarekin, arazo ugarirekin, baina Victorrek oso ongi suertatu du ataka hori. Arazoekin beste baina Riego, Jesusekin jokatu du berriro, eta honek zentzua jarri dio Kalahorrako jokaldeari. Eskuinetik Karrik erazoan, atzera jokatu du Linderekin. Victor, ongi eman du bueltardia, ez du ongi elkarrurretu Losarekin.
Orain, erasoa bideratuko du Aitor Paredesek eskerregaletik Niko Serrano, sakorean pase Imanuelentzat. Ongi bueltatu da Iker Ramon Hortu defentsa lanetara. Gaiartakoak atzera jokatu du Beñat Pradosekin, burua gora Euskarriak. Bakarrik Diarra, eskuinan Álvaro Núñez dauka, bera entzati joa baloia. Horrean dauka Ander El Haddadi, barruantz egin du Álvaro Núñezek, keinu egin du. Eskuinan aurkitu du Nico Williams. Nico Williamsek atzera jokatu du Núñezekin erdiraketa buruz egin nahi zuen errematea. Juan Artolak falta adierazi diote Euskarriari, eta hortxe dituzue Linde eta Juan Artola lurrean. Eta da minkeinu nabariekin hortxe duzu errepikapena, erdiraketa Álvaro Núñezek berandu iritsi da Roberto Atezaina, eta kolpe gogorra hartu dute bai Artolak bai Lindek. Kalahorrako kapitaina oraindik ere lurrean minkeinu nabariekin. Alare orain zutundu egin da kapitaina, falta adierazi diote Juan Artolari, falta izango du alde Kalahorrak. Hortxe duzue Bizkarralde aukitzen Linde kapitaina, Robertok dagoeneko baloia jokoan jarri duenean. Kontuz, arriskoa egon daiteke Bilbao Atletiken area barruan. Jokoz kanpoko posizioa adierazi du Muñoz Piedraren marrasainak. Amor Hortu jokoz kanpoko posizioan zegoen. Beñat Prados atzera jokatu honek Paredesekin. Kontuz, arazotan sartu baita Aitor Paredes, alare gerora Losa eta Fran Sota ez dira ongi ulertu, aukera argia izan zitekeen Kalahorraren alde, ez dute ongi baliatu Diego Martinezen mutilek. Arazotan sartu da Aitor Paredes, baloia oso toki arriskutsuan galdu du. Atzelari bizkaitarrak, alare gerora sorte izan du etxeko taldeak. Losak eta Fran Sotak ez baitute ongi elkar ulertu. Luze jokatu duenean Anderriru gaina hartu di orain Jesusek Artolari, beste alboko sake bat izango du alde etxeko taldeak. Baloiarekin Niko Serrano kale egin du pasean, Ander El Haddadi kontrasoa bideratu nahian, atzetik etorri eta bikain gurutzatu da orain Yusuf Diarra, kontuz orain kale egin baitu Álvaro Núñezek adi zegoen jokaldi horretan. Anderriru aukera izan du. Kalahorrak kornerrera desbideratu du abagune hori Bilbao Atletikeko Atezainak. Atzera pasea egin du Álvaro Núñezek, begiratu gabe bertatik zegoen Losa. Oso ondo, orain oso adi Anderriru gizon horren abagunea kornerrera desbideratzeko. Kornerra izango du Kalahorrak orain eskuinaldetik, Fran Sotak eskuin bezoa gora. Riego ere jokaldi horretatik oso gertu. Ea nola moldatzen diren estrategia jokaldean. Sotak jarriko du baloia jokoan. Aria txikian, erremate saiakera. Ematen du jokoa eten egin duela. Epaileak jokoz kanpoko posizioa zegoen, alare Kalahorrako jokalariek penaltia eskatzen zuten. Epaileak ez du eser ikusi hortze duzu eisketan, eskua gora jokoz kanpoko posizioa adieraziz. Muñoz Piedra jauna, baloia dagoeneko joko andalezaman. Esta bat ere ongi sartu Joseba Etxeberriaren taldea. Bigarren zati honetan gora egin du Kalahorrak. Ongi orain Yusuf Diarra, baloia egisterak orduan, ongi Iker Ramon Hortu, kontrasoa bideratuko du Gernikarrak, ezkerretik Ander El Haddadi dauka. Aurrean dauka honek Álvaro Núñez erdirak eta Losaren bila, errematea zuzenean Anderriruren eskuetara, eta igorrekoak partida moteldu nahi du. Falta egin diotenean orain Andoni Taskoni. Zelai erdian beste abagune bat izan du Kalahorrak.
oso ongi sartu da partidan Diego Martinezen taldea. Burukada izan du oraingo honetan, losak hortxe duzue Ander Eljadadiren erdiraketa burukada egin du. Losak bere burukada oso mantxo irten da eta ez du inolako arazorik izan Ander Iruk. Alarik gustora ikusten ari gara orain Kalahorra berdigunean. Bilbao Athleticek martxatxo bat gehiago sartu beharko du Jaun Andreok. Taldekidei laguntza eske orain Imanol García Dalbeniz barrutik jokatu du Beñat Pradosekin, honek atzera jokatu du Aitor Paredesekin. Burua gora altxa du atzelari bizkaitarrak, eskuinean Álvaro Núñez aurkitu du. Keinu egin du Sondikostarrak, barruan egin du Álvaro Núñezek, sakonean pasea Niko Gulezentzat, kontu sareatik irten baita Roberto, arrisko hartu zorain atezaina, alare adi zegoen, atezaina oso adi, gerora baloia urrundu egin du, eta horren ondorio da ikusiko duen txartel hori bere area atzean utzi du, buruz urrundu du arriskua alboko sakera eta gerora Nico Williamsek azkar atera nahi zuenean baloia urrundu egin dio hegaleko jokalariari atezainak, horren ondorioz txartel horia erakutsi dio Muñoz Piedra jaunak. Jokoa eten da Lezaman, dagoeneko bigarren zatiko 10 minutu joan zaizkigunean, momentu zaldaketarik ez markagailuan. Andoni Taskonek Álvaro Núñezekin jokatu du, beste nire Andoni Tasko Malorekin, ongi irten da atako horretatik Nico Williams, atzera jokatu du Beñat Pradosekin, Diarra, presioan orain Jesus, atzera jokatu du Diarrak, Aitor Paredesekin, burua gora Paredesek, jokalaren ekimena eskerraldera aldatu du atzelariak, bularrez kontrola ongi Imanolek, horrean dauka Karrike erdirak eta zaiakera, ez zaio ongi irten, alare aldaratzea Imanoli berari suertatu zaio, baloia gutxi iraundi orain, talde zurigorriari kontrasoan irten nahi du Kalahorrak, baloia losaren bila, jokoz kanpoko posizioan zegoen. Aurrelaria argi ikusi du Marrazainak, ongi botata zuen lerroa Bilbao Athleticeko atzeko lerro horrek, jokoz kanpokoa, egia esan argia zen. Eskuinetik orain erasoan Bilbao Athletic, Álvaro Núñez barrutik jokatu du Nico Williamsekin, presioan orain Riego, barrutik arrisko hartu zorain Álvaro Núñez. Ongi irten dira presiotik Joseba Etxeberriaren mutilak, ezkerretik erasoan Imanol, keinu egin du Gallartakoak, barrutik jokatu du Juan Artolarekin. Baloia babestu nahian Juan Artola, Prados eta Diarra tikitakan, ongi jokatu dute Nico Williamsekin, barruantz egin du Nikok, eskuinera pasea Álvaro Núñezentzat, Sondikostarrak burua gora erdiratu egingo du, keinu egin du azkenean, eskerrez erdirak eta burukada pretzeuka Juan Artolak, alare arrisko urrundu du Victorrek, aldaratze luze Imanolentzat, Artola jokalde horretatik gertu zegoen, altzerantz egin du Imanolek, Diarra, presioan orain Kalahorra. Ongi erasoan Bilbao Athletic jokaldia lantzen, barrutik Nico Williams, Paredesekin jokatu du honek. Jokoaren ekimena eskerraldera aldatu nahi zuen atzelariak ahalegin du, pasean indartzu egia izan da. Eskerrez egindako ahalegin hori, alboko sake izango du alde Kalahorrak, alare ematen du aurrera pausua egin duela etxeko taldeak. Kontuzrain espaitu ondo neurtu Antxon Jasok, baloiarren bila Fransota, alboko sakea izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak. Mate zuen min hartua zuela Antxon Jasok, eskuak bizkarraldean ditu ahoizkoak, alare jokalari oso gogorra da Antxon Jaso. Sakonean pasea Nico Williamsentzat, abiadura erakustaldia beste ere, erdirak eta eskuinez bigarren zutoinean Niko Serrano zegoen, kontu zaldaratzea Imanoli suertatu baitzaio, Borjak urrunduko du arriskua. Ez du ongi neurtu beste ere, Antxon Jasok, alare erratza bailitzan, ongi bueltatu da defentsa lanetara Beñat Prados, Diarra, pasea sakonean ezkerraldetik, bertatik dago beste ere Imanol García Dalbeniz, erdirak eta saiakera Gallartakoak, ongi gurutzatu da Karrike,
Manol ataka horretatik irten nahian bi atzelari inguraturik zegoen Gallartako atzelaria. Azkenean alboko sakea izango du alde Diego Martinezen taldeak. Laguntzazke Tomas Karrike losarekin jokatuko du, ongi bildu du baloia aurrelariak, atzela jokatu du atzelariarekin, gainetik kendu du baloia, Jesusek urrundu du arriskoa buruz. Bere buruka da zuzenean kanpora joan da, Antxon Jasok ez dauka, denporari galtzeke. Álvaro Núñez presioan Ander El Haddadi. Eskerrera jokatu du Sondikostarrak Antxon Jasorekin, honek Niko Serrano aurkitu du. Eskerrean Imanol. Presioan ongi orain Kalahorra, lerroak atzeratu beharreko ditu orain. Bilbao Atletikek. Eskuinetik orain pasea. Paresek, buruz ongi Ander El Haddadi begira non dagoen egaliko jokalaria defentsa lanetara etorrita. Arasoekin orain Borja, gainetik kendu du baloia zuzenean Ander Iruren oinetara. Eta hortxe entzun zenitzazketen Joseba Etxeberriaren txaloak. Diarra eta Williams nor baino nor kontuz baloia toki arriskutsuan galdu baitu Jusuf Diarrak. Kontrasoa bideratuko du orain Losak. Fran Sota ari hartzean barruan egin du Sotak. Iker Amorortu aurkitu du Jaurtik eta Amorortu gutxigatik baina Zutoinetik kanpora galdu da Gernikarraren ahalegina. Esan dugu jokalari zitala zela talde honetako golegile nagusia da Iker Amorortu, hortxe duzue bere Jaurtik eta gutxigatik baina eskuin Zutoinetik kanpora joan da eta kontu handia izan beharko dute Bilbao Atletikeko euskarriek ez da lehen aldia toki horretan baloia galtzen dutela, gerora zita irtetzen da Kalahorra kontraerasoan. Kontu handia izan beharko dute, bai Beñat Pradosek baita Jusuf Diarrak ere baloia galdu eta oso bizkor irtetzen baita kontraerasoan Diego Martinezen taldea. Baten parkatu du Iker Amorortuk, behar bada bigarrenean ez du utzik egingo. Ongi buruz arriskua urruntzen Antxon Jaso. Alare, baloia betza gutxi iraundie Zurigorriei atzetik landuko du jokaldia Linde kapitaina. Buru altxadu, eskerra jokatu du Borjarekin. Andoni Taskon presioan, atzela jokatu du Borjak Roberto atezalienekin. Luce Robertok baloia Lezamako zerura, Pares ongi orain, Fransotari gaiendu zaio atzelaria. Beñat Prados lerroak puskatu nahian sakorean pasea Andoni Taskorentzat, oso ongi gurutzatu da Linde kapitaina, baloia jaitsi nahian orain Amorortu, baloia este irten, sakonean jokatu du Losarekin, adiztegoen orain honetan Antxon Jaso. Luze jokatu du abizkoak, baloia erren bila, Joan Artola, arriskua urrundu du Lindek. Ongi orain Kalahorra tikitakan, atzetik defentsalanetara eta etorrita Joan Artola falta eskatzen zuten. Kanpoko taldekoek falta argia orain zelai erdian. Jesusek falta gogorra egin dio Juan Artolari eta txartel horia ikusiko du Kalahorrako golegileak. Jokaldia etel nahi izan du eta sekulako ostikoa eman dio Juan Artolari. Aurretik eginiko falta eskatzen zuten Diego Martinezen mutilek epaiak ez du halakorik adieraztik gerora. Jokoa eten nahi izan du. Kalahorrako jokalariak eta egia da txartela oso argia zela. Baloia dagoeneko jokoan denean Lezaman. Aitor Paredes eskuinean Álvaro Núñez dauka, berarekin jokatu du. Ander El Haddadi presioan barrutik jokatu du Nico Williamsekin. Arriskua hartu zorain Álvaro Núñez, ongi irten da ataka horretatik Sondikostarra. Baloia eskerre galera. Alboko beste atzelariaren bila, Imanolen bila. Artola eta Imanol tikitakan, barrutik jokatu du orain Imanolek Serranekin, bakarrik zelai erdian Diarra. Burua altxadu Jusuf Diarrak, eskuinalderan pasea Núñezentzat, sakonean orain Nico Williams ongi egin dio iskin orain atzelariari erdirak eta bigarren Zutoinan bakarrik da Imanol
Ez dute ongi elkar ulertu Niko Serranok eta Andoni Taskonek eta parkatu egin du oraingoan Bilbao Athleticek. Abagunea argia zen, behar bada Andoni Taskon hobeto kokatua zegoen errematerako hortxe ikusiko dugu. Imanolek buruz egin du beste erdiraketa bat, Andoni Taskonek aukera argia zeukan, oso behartua egin du erremate hori. Niko Serranok eta 2-1 parkatu egin du orain Joseba Etxeberriaren taldeak. Jesus lurrean minartua daukagunean ematen du aldaketa egin beharko duela Diego Martínezek. Lehen satian ere arazo fisikoak izan ditu Jesus Alvarezek. Orain lurrean etzanda daukagu, lurrean eserita erdilaria gola egin du. Lehen zatiko 16. minutuan orain medikuari da erdilaria hartatzen. Alare ematen du Diego Martínezek aldaketa egin beharko duela. Berdegunetik irten beharko da Jesus Alvarez. Errenka ikusten dugu ondoko marraren bila. Momentura arte partida etenda daukagu Lezaman. Aldaketa prestatzen ari da bien bitartean Diego Martínez. Ortega prestatua dago eta ematen du baietz aldaketa egingo duenean orain. Diego Martínez Jesusek utziko du berdegunea bere tokian. Ortega zelairatuko da. Eta Joseba Etxeberriak ere beste aldaketa bat prestaturik dauka. Ea oraingo jokaldi honetan egiten duen ez. Itzarok egin beharko du. Luze jokatu baitu Robertok. Losa baloiaren bila kontuz orain. Bizkarra hartu nahian. Ikerra amorrortu baitze bilen. Ongi moldatu dira Bilbao Athleticeko atzelariak. Baloia bularrez jetxitu Victorre. Falta eskatzen zuen Euskarriak. Alare kontrasoa bideratuko du Nico Williamsek. Nico Williams eta Borja nor baino nor. Pasea eskerralderantz, bakarri dago Niko Serranok. Keino harti egin du Niko Serranok. Oso ongi orain Roberto. Oso ongi orain Kalahorrako atezaina eta kontuz partiak espaitu etenik. Eskerretik Ander Eljadadi erasoan. Aurrean Núñez dauka, pasea atzera Fran Sotaren bila. Eskuinean amorrotu sakonean pasea. Karrikerentzat oso ongi kokatua zegoen orain Imanol. Kontuz partida puskatu baita. Eta Niko Serranok 2-1 izan du bere oinetan. Oso ongi orain Roberto atezaina. Presionaren Nico Williams ongi aurre hartu dio Riegori. Álvaro Núñezek arazoekin baina irten da ataka horretatik Nico Williams. Atzera jokatu du Beñat Pradosekin. Burua gora altxadu Pradosek. Yusuf Diarra atzera jokatu du Paredesekin. Eskuinetik erasoan Álvaro Núñez. Burua altxadu Sondiko Zarra. Keinu egin du. Barrurantz Sondiko Zarra falta egin diote Álvaro Núñezi. Falta arriskutsua izan daiteke. Bialditan egin du keinu Álvaro Núñezek, gerora Victor Berandu iritsi da, falta argia egin du eta orain bai, aldaketak egin ditu Joseba Etxeberriak. Andoni Taskon, dijoa, aurkira Beñat Prados baita, euren tokian Juen Urain eta Victor San Bartolome zelairatuko dira. Esan dugu, partidaren hasieran Beñat Prados arazo fisikoekin zetorrela txorkatila gaizki zeukan erdilari naparrak, gerora behar bada ez du bere arratxik onena izan. Eta orain 20 minutu emango dizkio Joseba Etxeberriak Victor San Bartolomeri falta arriskutsua duenean alde orain Bilbao Athleticek, erdirak eta Imanolek. Hala moduz baina arriskua urrundu du Kalahorrak, kornerra izango du alde orain etxeko taldeak. Gurpila eman dio Imanolek erdirak eta horri.
baloia pixkanaka izten zijoan hortxe duzue, errematerako esperoan Antxon Jaso zegoen, Lindek bidali du baloi hori kornerrera. Ezkerretik, Imanolek berak jarriko duenean baloia jokoan. Bilbao Atletikeko 5 jokalari area barruan, aldaratzearen zain Niko Serrano eta Niko Williams. Baloia penalti punturantz, Juan Artola ez da heldu, errematera ongi gurutzatu da orain. Niko Williams erasoan jarraituko du etxeko taldeak. Victor San Bartolome, atzera jokatu du Álvaro Núñezekin. Kontuz arrisko hartu baitu Álvaro Núñezek, azkenean atzera jokatu du Ander Irurekin. Aitor Paredes burua gora altxadu atzelariak, jokoaren ikimena erabat aldatu nezuen eskuin alderantz, kontuz orain Riegok kale egin baitu kontrolean, erasoan jarraituko du Niko Williamsek. Keinu egin dio orain Victorri, areartzean Niko Williams, burua altxadu pasea atzera Imanolentzat, keinu egin du honek ere, area barruan zen, ongi berreskuratu baloia Iker Ramon kontraso orain Calahorran alde, partida bizi du Jaun Andreok. Fran Sota, ongi bueltatu dira zuri-gorriak defentsalanetara, hala ere, erasoan jarraitzen du Iker Ramon oso ongi orain Victor San Bartolome eta partiak ez duetenik. Juan Artola, azkenean bai, jokaldia moteldu egin du Joseba Etxeberriaren taldeak. Álvaro Núñez, pasea sakonean, Williams entzat, Roberto eta Williams nor, baina nor, adizegoen orain, atezaina kontuz arazotan zartu. Altzen eta Roberto atezaina azkenean baloi hori kanpora bidaltzea lortu du. Aldaketa egingo duenean orain. Diego Martínezek Fran Sota aulkira behar bada. Kalitate handieneko jokalariak Calahorran bere tokian. Soto zelairatu du Diego Martínezek. Francisco Jose ere berdegunera. Ea, norden berdegunea utzi duen beste jokalaria Ander Eljadari izan da. Erasoan jarraitzen duenean Bilbao Atletikek. Niko Serrano eskerretik, Imanol García del Beniz, kontuz orain oso ongiari baita erasoan Bilbao Atletik. Area barruan Niko Serrano. Bertatik irten behar izan da, presioan ongiari baita Linde. Bueltardia eman du erdirak eta Niko Serrano kornerra behartu du bere taldearen alde. Ongi orain Niko Serrano kornerra behartzen. Eskerretik jaurtitzaile lanetan Imanol García del Beniz, eskuin besoa gora, estrategia jokaldia. Bilbao Atletikeko 5 jokalari area barruan, baloia penalti punturantz, arriskua urrundu du Losak. Aldaratze luzea Niko Williams entzat. Baloia babestu nahial Niko Williams, ez diote faltarik egin. Ongi orain Victor San Bartolome atzera jokatu du Ander Irurekin. Zeinen askar irten diren presiora Calahorrako jokalariak, eta ez du arazorik izan nahi izan. Victor San Bartolomek atzera jokatu du. Kontrolean kale egin duenean orain. Juan Artolak azkenean bere taldearen aldeko alboko sake adierazi du Marrasainak. Juan Artola bera baloiarekin. Atzetik etorrita Victorrek berresturatu nahi zuen baloia, falta adierazi diote Victorri. Orain lasaitasun eske epaile madrildarra. Kontuz orain kale egin baitu Antxon Jasok pasean, oso adibeste behin ere Victor San Bartolome ongi sartu da partian Euskarria. Luze jokatu du Aitor Paredesek, inongo aukerarik gabe Juen Urainentzat. Roberto hori heldu zaio baloi hori mantxo, eskuinera jokatu du Linderekin. Kapitainak luze jokatu du Losaren bila, kontuz lapraste egin baitu Antxon Jasok, ongi gurutzatu da Aitor Paredes. Erasoko jokaldia bideratuko du Imanolek, Yusuf Diarrarekin jokatu du eskuinetik Niko Serrano orain. Aurretik Riego dauka, barruan egin du Serrano, gerdirak eta Juen Urain errematera bularrez egin du kontrola, ez du errematea egitea lortu. Aukera hona zen, arriskoa urrundu dute orain Calahorrako jokalariek, ongi bildu du baloi hori Lozak.
Kontrasoa bideratu nahian Karrike, lurrera jausi da atzelaria, erasoan orain etxeko taldea, Álvaro Núñez eskuinetik. Jokaldia moteldu egin du Sondik Ostarrak, atzera jokatu du Aitor Paredesekin. Nekia ere nabaritzen hasi beharko da, partida bizia izan baita, eta fisikoki oso exigentea. Aitor Paredes aurrean Iker amortu dauka, barrutik jokatu du Williamsekin. Bigarren zatian askoz gehiago ikusten ari gara Nico Williams, eta horiek albiste onak dira Joseba Etxeberriaren taldearentzat. Antxon jaso. Eskerrean aurkitu du Nico Serrano, barrutik zeukan Victor Alere atzera jokatu du Imanolekin. Antxon jasto beste bain ere. Aitor Paredes. Oso gertu zeukan Álvaro Núñez, Williamsekin jokatu du, ongi lehen ukituan San Bartolome aurkitzen. Nico Williams. Zelai erdian Yusuf Diarra, burua gora altxadu Euskarriak. Victorrekin jokatu du. Baloia eskerrera Victorrek, ongi Tomas Karrike. Soto atzera jokatu du zeleratu berriak, Lindek urrundu du arriskoa, baloia babestu nahian. Sola, ez diote faltarik adierazi Antxon jasori. Jokoaren ekimenak zurigorria izaten jarraituko du. Yusuf Diarra, eskerrean Imanol aurkitu du. Nico Serrano, Imanol beste bain ere. Diarra, presioan Ikerra morrortu. Ongi eman du bueltardia Diarrak. Falta adierazi diote orain. Soto oroi. Eta falta izango du alde orain. Bilbo Atletikek hortxe duzue. Soto hori adierazitako falta hori. Jokoa dagoeneko. Baloia, balrutik Nico Williams. Ongi riego, zelai erdian. Ortegak losa aurkitu beste ere Ortega. Eskuinean Soto, pasea atzera. Karrikeren bila. Linde aurkitu honek, arriskua urrundu nahian honain kapitaina. Losak beste behin ere. Baloia buruz ukitu duenean. Zer nolako partida egiten ari den Losa aurrelaria. Baloi guztiak ukitzen ari da Kalahorrako aurrelari gaztea. Eskuinetik Núñez, hotzean jokatu du Williamsekin, honek Núñezekin beste ere, barrutik Williams tikitakan eskuine galeko jokalari biak alabiak. Esto asmatu pasean Victorrek. Eskuine galetik alboko sakea izango du alde. Etxeko taldeak beste bi aldaketa egingo dituenean orain. Diego Martínezek Ikerra morrortuk eta Losak utziko dute berdegunea. Ea, nor diren, zelairatzen diren, bi jokalariak, hogei zenbakiaz, Mark zelairatuko da. Ea, bestia ikusterik dugun, Losa aulkirako bidean ikusten dugunean sekulako partida jokatu du aurrelari gazteak, eta hortxe erraiko berdegunera irteten. Aurreko lerrori erabat aldatutu Diego Martínezek, abiadura eman nahi dio partidari, hanka berriak zelairatu nahi ditu. Luze jokatu du Robertok, baloia eskuina galera, gaina hartu dio orain. Karrikeri Imanolek, Gaiartakoa baloiarekin, keinu egin du Imanolek. Alare atzera jokatu du Antxon jasorekin. Ander Hiru. Aitor Paredes presioan orain. Mark Nierga. Antxon jaso presioan Raiko baita. Ongi baloia buruz ukitzen Juan Artola. Eskerrean Imanol. Antxon jaso presioan orain Kalahorra. Indartsu irten dira bi aurrelariak. Luze jokatu du Ander Hiruk, baloiaren bila. Nico Serrano, buruz ukitu du Serrano baloi horri. Aldaratze horren bila Ortega. Bere baloia aulkien paretik kanpora joan da. Orain aldaketa egingo duenea Bilbao Athletic denean. Nico Serrano aulkira, bere tokian Jon Cabo zelairatu du Joseba Etxeberriak.
oso ongi sartu da lehen zatian partidan. Niko Serrano bigarren zati honetan gutxiago ikusi dugu ezkerregaleko jokalari gaztea. Partidako azken 10 minutuetan sartzear gaudenean momentura arte bana lezaman. Kabo ari denean erasoko jokaldia bideratzen, indartzu irten da Jon Kabo. Luzeian zaio azken kontrol hori, ongi gurutzatu da Calahorrako defentsa eta kontuz partida hautzi daiteke eta. Riego atzera jokatu du Borjarekin, Barrutik honek Ortega aurkitu du. Riego ere baloiarekin beste ere, Fran. Erasora doa Riego. Jokatu nahi zuen, ongi berreskuratu du baloia Bilbao Athleticek, Jon Kabo. Falta argia egin diote Jon Kabori. Riegok bai ala bai moztu nahi zuen jokaldi hori. Hortxe duzue oso argi oratu egin du Jon Kabo, falta benetan argia izan da. Álvaro Núñez, baloia sakonean, Niko Gulenzentzat, ongi gurtzatu da. Riego alare gerora lo hartu du. Eta bilago izan da Nico Williams. Falta atera dio ezkerregaleko atzelariari eta kontuz falta hauek arriskutsuak izan daitezke eta partiako azken 10 minutuetan sartuak gara eta estrategia jokaldiek bere biziko garrantzia hartzen dute minutu hauetan. Jaurtitzaile lanetara Imanol García Dalbeniz. Esian gizon bakarra jarriko du Roberto Atezainak. Esia oso gertu baloitik. Distantziazke Imanol García Dalbeniz. Raikori urruntzeko esan dio epaile madrildarrak. Eskerrez aterako du Imanolek, gurpila emango dio baloi horri. Isten jindoa baloia. Arriskua urrundu dute Calahorrako jokalariek. Raiko baloiarekin. Mark Niergak nahi du baloi hori zakonean, bere burua lurrera bota eta bikain gurutzatu da orain Victor San Bartolome. Eskerretik Riegok jarriko duenean baloia jokoan. Luze jokatu du Mark Niergarren bila. Mark Nierga baloia babestu nahian, Barrutik jokatu Franekin, kontrola Luzoian zaio alare. Ongi moldatu da, Ortegak baloia eskuinera bidaloi duenean. Tomas Karrik aurkitu Ortegak, Ortega beste ere baloiarekin, atzera jokatu du Linderekin. Borja. Barrutik Ortega beste ere, bakarri dago Euskarria. Bana hartola presioara, heltzen ari zela, Tomas Karrike. Barrutik jokatu du Sotorekin, Horpoz jokatu nahi izan du Sotok, oso soaia zen. Baloia zurigorria izango da, Diarra, indartsu orain, oso indartsu gurutzatu da Borja eta sekulako kolpea hartu dute bi jokalariek. Diarra eta Borja biak alabiak lurrean minartuta ematen du Diarra zutik jarriko dela, Borjak lurrean jarraitzen du minkeinu nabaiekin eta txartel hori erakutsi dio epaileak Yusuf Diarrari. Ea ikus desakegun hasieran ematen zuen ez zuela faltarik adiraziko, epaileak azkenan ematen du baietz adirazi egin duela eta horrez gain txartel horia ikusi du Yusuf Diarrak lurrean. Oraindik ere minarekin Borja medikoa irten beharko da jokalaria hartatzera. Lana izan du gaurkoan Calahorrako medikoak. Ez dakit zenbatetan ikusi dugun berdegunean. Azkenean ematen du ez duela berdegunea utzi beharko Borjak eta kontuz falta hau arriskutsua izan daiteke eta. Lerroa asko atera du kanpora. Bilbao Athleticek adi egon beharko dute zurigorriek. Ez dute bat ere ongi atera estrategia jokaldi hori. Calahorrakoek metroak aurrera egin dituzte zurigorriek, kontuz espaitu ongi neurtu Aitor Paredesek, aria barruan Fran sartun da. Aurrean dauka Antxon Jaso. Atzera egin behar izan du Franek,
Atzera jokatu du Viktorrekin. Honek atzerako Borjarekin. Lerroak aurrera bidali ditu orain. Bilbao Athleticek eskerretik erdirak eta Riegok zuzenean. Ander Riroren eskuetara baloia Diarrarentzat. Artolarekin jokatu du Diarrak. Baloia loratu egin du Artolak, Nico Williamsen bila. Ezkerretik Jon Cabo. Nico Williamsekin jokatu du Jon Cabok. Ez du asmatu pasean Nico Williamsek. Eta beste korner bat izango du alde orain. Bilbao Athleticek partidak ez duetenik. Erasoak area batean eta bestean. Beste estrategia jokaldi bat orain Bilbao Athleticen alde. Jaurtitzaile lanetan betikoa, Imanol García de Albeniz, eskuin besoa gora. Ea nola moldatzen diren orain, baloia penalti punturantz, errematea Antxon Jasok, eta arzen nolako gola egitea lortu duen Ahoizkoak. Esan dugu estrategia jokaldiak garrantzitsuak direla minutu hauetan, eta hortxe duzue Antxon Jasoren gola. Imanolen erdiraketa eta aztelako burukada egin duen Ahoizkoak. 85. minutua lezamatik Bilbao Athleticek 2, Kalahorrak 1. Partida iraultzea lortu du Joseba Etxeberriaren taldeak gogoratu. 16. minutuan Kalahorra aurreratu dela markagailuan, gerora Artola eta oraingoan Jasoren golak tarteko markagailua irauli egin du etxeko taldeak. 85. minutua lezamatik aurretik da Bilbao Athletic. Oso gol garrantzitsua egin du orain Antxon Jasok. Bigarren fase hau hasi berria da eta oso garrantzitsua da garaipen batekin hastea. Oraindik ere lan egin beharko dute gogotik gainera Joseba Etxeberriaren mutilek, alare markagailuan aurretik jartzea lortu dute eta 5 minutu baino ez dira geratzen momentuz 80. iristeko. Alare ezin dira erlaxatu Joseba Etxeberriaren mutilak gogotik egin beharko dute lan garaipena lezaban usteko. Antxon Jaso eta Raiko nor baino nor, gaina hartu dio Raikok Ahoizkoari. Buruz ongi gurutzatu da Imanol García Albeniz, ez du orain ongi asmatu pasean Jon Cabok. Franz Zelai erdian baloia mantenduz. Karrike erasora bideratua. Eskuinean aurkitu du Soto. Atzean utzi nahi zuen Imanol García Albeniz, ongi gai hartak orain defentsa lanetan. Jon Cabo aurrean Viktor dauka, Juan Artolarekin jokatu du, pasea sakonean Juen Urainen bila. Areatik irten abesten ere Roberto, baloia lezamako zerura bidali du atezainak. Ongi orain Antxon Jaso, presioan orain oso indartsu Viktor. Artolak bueltardia eman nahi zuen, alboko sakia izango du alde orain Joseba Etxeberrien taldeak eta Elgoibarkoak beste 2 aldaketa ingo ditu. Imanolek utziko du berdegunea bere tokian. Kortazar zelairatuko da. Bestalde, Nico Williamsek ere aulkirako bidea hartuko du, Guruz eta Gaztea zelairatuko du Joseba Etxeberriak. Lasai asko, Nico Williams aulkirako bidean, bere tokian hortxe duzuen gizona zelairatu da, Guruz eta Kortazarrek berak jarriko du baloia jokoan. Luze jokatu Artolaren bila, bueltardia eman nahian Juan Artola. Ortegaren aurrean alboko sakea behartu du Bilbao Athleticeko erdilariak. Presarik ez daukana orain, Bilbao Athletic da, bien bitartean Antxon Jasoren gola ikusti dugunean zer nolako burukada egin duen Ahoizkoak. Ikaragarria izan da. Erdirak eta orain ezkergaletik Kortazarrek arasoekin baina arrisko aurrundu nahi Roberto areatik irten da beste behin ere baloia zuzenean Álvaro Núñezen eskuetara. Barrutik jokatu du honek Diarrarekin.
Alare, baloia betzak gutxi iraundio etxeko taldeari. Viktorrek bideratu nahi zuen erasoko jokaldiak Guruztetak eten du jokaldi hori eta txartel horia erakutsi diote Guruzeta zelairatu berriari. Kalahorrako jokalari guztiak errematera. Bilbao Atletikoko jokalariek sendoak izan beharko dute orain estrategia jokaldi hau defendatzeko. Sotok jarriko du baloia jokoan, estrategia jokaldia. Garrantzitsua orain, kontzentrazioa, baloia penalti punturantz, oso adi orain, Ander Hiru. Gutxigatik baina ez da heldu Borja, oso adi zegoen. Irudietan duzuen gizona igorrekoa Ander Hiru. Taldekideak bildu ditu baloia Lezamako zerura. Buruz, heldu da Linde barroi horretara. Riegok ez du ongi urruntzea lortu, alare baloia betzak Kalahorraren aldekoa izaten jarraituko du Viktor. Ezkerrera jokatu du Riegorekin. 4 minutuko lusapena izango dugunean Jaun Andreok. 84. minutura arte joango gara. Riegok atzera jokatu du Borjarekin, presioan orain, juen urain. Abantaia guztia ez daukan Borjak. Linderekin jokatu du. Karrike, presioan Guruzeta. Linde. Lerroak aurreratu zorain etxeko taldea. Eskerrez urrundu arriskua Borjak. Ongi aurreratu zaio Mark Niergari orain Aitor Paredes. Baloiaren bila. Juan Artola ez du ongi neurtu Borjak. Aldaratze luzea Diarrarentzat. Beste kontraso bat bideratu nahi du orain. Ortegak partida soroa dago orain Jaun Andreok. Laparraste egin du Franek. Zelai erdian, erasoa bideratuz Jon Cabo, falta egin nahi izan diote Egaleko jokalariari, ez dute Jon Cabo geratzea lortu oraingoen bai, falta eta oso gogorra egin dio Lindek Jon Cabori, minkeinu nabariak. Egaleko jokalariaren partetik hortxe duzue, errepikapena 3 saiatu dira. Jon Cabo geratzen eta hor bai, txorkatilean kolpe hartu du Jon Cabok, lurrean daukagu Bilbao Atletikeko saspizten bakia minkeinu nabariak, medikuen laguntza beharko du Jon Cabok. Hortxe doaz zurigorrien medikoak Jon Cabo hartatzera. Esan dugu 84. minutura arte joango garela, momentuz partida etenda dago Lezaman. Partida interesgarria ikusten ari gara Lezamako kirol instalazioetatik. Momentuz Bilbao Atletik 2-1 irabazten ari da Kalahorraren aurrean. Estrategia jokaldia, geldikako jokaldia jaurtitzaile lanetan orain Jusuf Diarra. Imanol dagoeneko ez dago berdegunean, Nico Williams ezta eta azkenean motzean jokatu du Jusuf Diarrak. Ezkerretik Guruzeta, aurrean karrik dauka Raiko ere defentsa lanetara etorria zegoen, ateko sakea izango du Kalahorrak. Taldekide guztiak bildu ditu Roberto orain, luze jokatuko du atezainak. Baloia Lezamako zerura, Victor San Bartolome eta Raiko nor baino nor. Arriskoa urrundu dura emur, Santxon jasok anare falta adierazi diote ahoizkoari eta kontuz falta hau oso arriskutsua izan daiteke eta 83. minutuan gara, minutu bat geratzen da 84. iristeko behar bada. Pixkat gehiago luzatuko du epaiak partida etenda egon delako orain dela gutxi, alare partidako azkena izan daiteke. Viktorrek motxan jokatu du. Karrikerekin jokatu du honek. Viktorrek sakonean karrikerentzat. Erasoa eskuialdetik, Paredesek urrundu du arriskoa buruz. Ez dio baloiari irteten utzi, Cabo Guruzeta defentsalanetara etorrita. Ongi irtetzen ari dira ataka horretatik, Bilbao Atletikoko jokalariak alare baloia galdu dute etzekoek. Viktorrek erdiraketa eskuinetik eta kornerra, oraingoan bai, hau partidako askena izan daiteke. Soto jaurtiketara,
Kalahorrako jokalari guztiak errematera, eskuin besoa gora, ezkerrez jaurtik eta bigarren zutoinera, ala modu zurrundu du arriskoan berriruk eta beste korner bat izango du alde Kalahorrak. Sufritu egin beharko du Joseba Etxeberriak azken minutura arte. Eskerretik orain kornerra. Sotok berak jarriko du baloia jokoan eta orain epaiak jokoa eten egin du lasaitasun eske. Tentsioa bi taldetako jokalarien artean. Epaia oso gertu, baloia bigarren zutoinera, arrisko urrundu nahi Handiarra, sekulako gelditua egin du. Handerriruk gola egin du, Kalahorrak alare balio gabeztatu egin du Marrasainak. Jokoz kanpoko posizioa zegoen Borja eta bertan bera geratu da Kalahorraren berdinketa. Sortea izan du Bilbao Athleticek jokaldi honetan sekulako gelditu egin du Handerriruk. Lehen abagunean gerora jokoz kanpoko posizioa zegoen Borja. Sustoa Bilbao Athleticeko jokalarien gorputzean luze jokatuko du Handerriruk. Erlojua begiratu du, epaile Madrilerrak txistua jo berri du eta ez dugu gehiagorako denborarik izango Jaun Andreok. Partida bukatu eginda, garaipena Lezaman geratu da, gogoratu dezagun 16. minutuan Jesusen gola tarteko aurreratu egin dela Kalahorra, gerora Artolak egin du banako 11. 85. Jasok egin du bukaerako 2-1 Bilbao Athleticek igandean Tudelanoren aurka jokatu beharko du gaurkoan, garaipena Lezaman geratuko da. Guk dagoeneko ez daukagu gehiagorako denborarik Jaun Andreok, mila esker zuen arretagatik.